Batzuetan aita esnatu eta lotan egon zela ez baleki bezala. Esaten zion amari, gaur luzeari zara josten, eta berehala lokartzen zen berriro. Amak eta arrebak elkarri irribarren nekatu bat egiten ziotela. Aitak, egoskorantzean, etxean ere zuen erantzi nahi izaten zerbitzari uniformea. Bere txokoan lo egoten zen, pijama ezekitokian alferrik zintzilik, goitik bera jantzita. Beti lanerako prez eta etxean ere nagusiaren ahotsean zain bezala. Horren ondorioz, lehendik ere berria ezen uniformea narrastuz joan zen. Ama eta arraba gogotik saiatu arren, eta Gregorrek ilun abar osoak pasatzen zituen orbanez betetako txamarra ari begira. Urrezko botoiak beti garbi-garbi eginda diztiratzu. Ura soinean zuela eta zaharra deseroso, baina patxadan lo zegoela. Hamarra jorduko ama gozo-gozo itxeginez saiatzen zen, aita esnatzen eta ohera joan arazten. Bezalkian ezin baitzuen txakuz lo egin, eta loaren beharra zeukan. Seietan lanean hasteko, baina zerbitzari lanetan hasi zenetik egoskortu eta gogor egiten zuen mailan jarraitzeko. Normalean lo hartu arren eta oso zaila izaten zen bezalkitik ohera joan araztea. Halakoetan amak eta arrebak abisu txikien bitartez estutu arren buru astiro astintzen zuen ordu laurdenean. Begia itxi eta jaiki nahi ezik. Amak maukatik tira, belarrira kontu gozoak esan. Arrebak bere lana utzi amari laguntzeko, baina aitarekin jai zegoen. Berago ondoratzen zen bere zerlekuan. Emakumeek bezazpietatik heltzen ziotenean begiak zabaldu. Batean amari eta bestean arrebari begiratu, eta esaten zuen, hau alda bizitzea, hau alda nire zartzaroko bakea.